Kaixo, Sonia Perez naiz, Topaguneko gaztezaldeko arduraduna eta kameratoi aurkezteren dator. Kameratoia Euskal Herriko ikusentzunezko errarria da. Azken finean da, ikuse entzunezko bat egiteko antolatzen da errari bat, hortaz denbora tarte mugatu batean, emandako ezaugarri eta gai batekin, ikusentzunezko bat dekoiztean bat. Lehiaketak bi helburu ditu nagusiki, lehenik eta behin gazten izaera sortzailea sustatzea eta bigarrenik beraien izaera sortzaile horren ondorioz dituzten sorkuntzak gizartaratzea. Dena nire inspirazioaren esku geratzen da. Aurtengoa kameratoiaren 6. edizioa da, horrek begi bistan lagatzen du arrakasta bat badaukala, eta gogor egin dugulan, hainbat urteetan gazteek emandako proposamenak lehiaketan zertatu eta berrikuntza batzuk du behar den aldaketa edo berrikuntza bat dago eta da, hain zuzen ere, orain arte raliak zeukan denbora oso denbora tarte mugatua zan, egun bakar batean eta 10 orduren buruan egin zan ekoizpena, aurtengoan aldiz denbora tartea luzatu egingo da. Hortaz, ezaugarriak eta gaiak ematen diren egunetik ekoizpenaren DVD-a entregatu behar den egunera, 3-4 egun dago. Berrikuntzak ematen dira bereziki bi helburu lortzearen. Alde batetik izen ematean parte hartzaileen kopurua mugatu behar ez izatea, orain arte beti mugatu behar izan dugu, lehiaketak sortzen zuelako behar tekniko ugari eta orduan mugatze hori gainditzeko, eta bigarrena orain arte ekoiztu diren lanak kalitate oso onekoak izan dira eta uste dugu denbora tartea luzatuz gero oraindik kalitate hobeagokoak izango direla, edozein zirkuito eta edo kultura emankizunetan integratzeko. Lehiaketaren lehengo eguna izango da urriaren 30. Orduan Ermuan, Bizkaiko herri batean, aurkeztuko ditugu lehiaketaren gaia eta ezaugarriak, eta ondoren azaroaren 3. Parte hartzaileek aurkeztu egin beharko dute ekoiztutako lana DVD batean. Ondoren, azaroaren 6. Finala ospatuko da eta horre jakingo dugu zeintzuk diren irabazleak. Eta, ekoiztutako lan guztiak ikusteko aukera izango du. 3 sari esanguratsu daude, lehenengo sari bat 1.500 €, bigarren sari bat 1.400 €, eta 3. sari bat 900 €. Parte hartzeko gogoa edukitzea da garrantzitsuena, ondo pasatzeko nahia eta horretaz aparte oso baldintza gutxi bete behar dira. Lehenik eta behin Euskal Herriko 18 eta 35 urte bitarteko gazte euskalduna izatea, hori baino ez, eta izen ematea urriaren 7. baino lehenago. Gaurtik aurrera edozein momentu.